Mugimendu hau egunean maiz egin behar da. Kontu handiz burutu behar da. Aulkian besodun eserleku garaian eta zaintzaileak begiraturik. Pazienteak aulkiko besoei eutsi behar die eta operatutako hanka luzatu behar du aldaka babesteko. Altxatzeko, zaintzaileak ondo finkatu behar du aulkia eta pazienteak operatutako hanka luzatu eta altxatu behar du. Mugimendu hau bainugelan, dutxan eta ohean egin behar da.